Udalsarea 21 kudeaketa planaren neurria da ekitalde izeneko ekintzarako lantaldeak osatzea. Aldian biltzen dira, sareko kide diren udalerrien tokiko ekintza planetako jarduerak babesteko eta bultzatzeko. Ekitalde guztien artean nabarmentzekoak dira airearen kalitateari edo bioaniztasunari buruzkoak, edo beren lana bukatu dutenak. Adibidez, klima aldaketaren, ingurumen heziketaren edota tokiko agenda 21 genero ikuspegiaren gainerakoak. Ekitaldeak, udalerri batek baino gehiagok behar berberak dituztenean sortzen dira. Ildo horretatik, 2007ko EAEko tokiko iraunkortasun txostenak argi utzi zuen tokiko ekintza planak eguneratzea beharrezkoa zela, bioaniztasuna, klima aldaketa edo kontsumo iraunkorra gisako erronka berrietara egokitzeko. Ondorioz, Udalsarea 21 osatzen duten udalerriek udal bioaniztasuna jorratzeko ekitaldea eskatu zuten. Ekitaldea, biodibertsitate ekitaldea sortu zen 2008an eta helburua litzateke biodibertsitate galera eragite duten faktorean inguruan herramientak ematea udalei, baina ahaztu gabe biodibertsitatea ez dela bakarrik foru aldundiek edo gobernuek duten kompetentzia baizik eta udalerriei dagokien erantzukizuna. Ekitaldearen bileretan, udalerrietako teknikariek bioaniztasuna babesteko abiarazi dituzten esperientziak azaltzen dituzte. Hala, helburuak zehazten dituzte eta jardunbide egokiak identifikatzen ondoren Udalsarea 21ko gainerako udalerrietan aplikatzeko. Xedeak lortzeko, ekitaldeak EAEko bioaniztasunaren inguruko estrategiaren ildoak jarraitzen ditu. Estrategiak, 2020 urterako gure erkidegoko habitatei eta espeziei egoera onean eustea du helburu, aniztasun biologikoak gizarterako duen balioa eta garrantziaren onartzea bultzatzen duen bitartean. Udal erakundeek landu behar dituzten ekitaldearen lan ildoak ondoko hauek dira. Informazioa, sentsibilizazioa, komunikazioa eta hedapena. Jakintza eta ikerketa. Bioaniztasunaren babesa. Habitaten leheneratzea eta birsorkuntza. Espezien babesa. Kontrola eta segimendua. Bestelako erakundeekin eta instituzioekin lankidetzan aritzea. Biodibertsitateko ekitaldean aurkitu ditzazkegu udalerri mota desberdinak. Bai artifizializazio maila handia dituzten udalerriak, Donostia bezala, edo handik egoera hortara iritsi ez diren udalerriak, Alonsotegi gizan. Bestalde handia ditugu, txikiak ere bai, edo bestetikan Natura 2000 eremua dituzten udalerriak edo naturgune babestua dituztenak eta bestetikan inolako babesik dituzten eremuak azaltzen dira ere bai. Bioaniztasunaren ekitaldeari esker, bioaniztasunaren babesa ez da probintziako eta autonomia erkidegoko erakundeen arazoa soilik izango. Udalek ere aniztasun biologikoa zaintzen lagunduko baitute. Ekitaldeak gauzatutako lana, Udalsarea 21 koadernoen bildumako argitalpen berri batean jasoko dute, sareko udalerriek besteen jardunbide egokiak eta ekintzak aplika ditzaten.